Ni bizitzan ausartu nintzenetik, zortea izaten hasia nintzen. Arriskatu beharra zegoen berriro ere. Isildu egin nintzen, asaldaturik. Berak ere isiltasuna errespetatu zidan. Uste dut, denbora asko zeramala hitzik egin gabe, zeren eta halako lasaitasun bat sumatu nion, hau esan zidanean. Hain beste denbora da izgoxorik entzun gabe, eta une hartantxe Lukasen beste aholku bat gogoratu zitzaidan. Plinioren Ziprino gorriaren aholkua alegia. Lehenik, norberaren buruari esan behar zaizkio gauzak argi eta garbi bestei esan aurretik. Erreparatu aldiezu alkatxofei. Oso osto gogorrak dituzte kanpo aldean, eta haiek kendu beharra dago muinera iristeko, baina muina bizkotxoa bezain biguna da. Halaxe jokatu behar dugu guk ere, zer gertatzen zaigun, edo zer sentitzen dugun ulertzen ez dugunean. Hitz gogor, itxusi, alferreko egindako ostoak kendu behar dira bihotzera iritzi arte. Eta han, samurra, gozoa eta egiazkoa den hitza aurkitu. Hortik aurrera, horren arabera jokatu. Nik halaxe jokatu nuen, ze sentitzen nuen eta ze nahi nuen galdetu nion neure buruari, harik eta oso egia txiki bat aurkitu arte. Txikia diot, baina ezin argiagoa. Galtzerdi egia. Bizikide hura maite nuen. Pilarrekin egon nahi nuen betiko, munduan beste ezer baino gehiago nahi nuen hura ezagutzen jarraitu, nire bizitzak ez zuen interesik berarekin ezpanengoen.